guztiak. Ekainean abiatu zen orain presoak dinamika, eta orduztik presoen aferari irtenbidea eman eta elkarbizitzaren aldeko urratsak emateko lanari ekin dio. Iaz, Mont-de-Marsaneko espetxea eta Zabaiakoa batu zituen itzuliak. Mont-de-Marsan, iparraldeko bakegileen eta gizarte zibilaren lanari esker, Frantziar estatuarekin abiatutako prozesuak bertako espetxeetan urrunduak ziren presoak Lanemezan eta Mont-de-Marsaneko espetxetara gerturatu izanaren simbolo gisa. Eta Zabaia, Espainiar estatuan zehar urrunduak diren presoak ere Euskal Herriratuak izateko prozesu baten beharra irudikatzeko simbolo gisa. Aurten, Luso eta Gernika batuko ditu martxa honek. Biak, bakoitza bere modura, herri aktibazio, konpromiso eta bakearen simbolo gisa. Eta horixe da hain zuzen ere, ekimen honetan adierazi nahi duguna. Presoen auzia behin betikoz konpontzeko bidea egin nahi dugula. Eta gizarte aktibazioa eta konpromisoa direla bide hori egiteko motor.